Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz daude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretu hauek aplikatzen, espero dut baietz. Batzutan, zergatik egiten dugu kriston esfortzua eta egin behar guztiak gauza bat lortzeko eta ez dugu lortzen. Eta zergatik lortzen dute beste batzuk? Jakin nahi baduzu, hemen ikusiko dituzu 3 gako amaiera arte gelditzen bazara. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia eder honetan dituzula super sekretu guzti hauek oraintxe bertan zure haurrak ahalduntzeko. Demagun, zure kirol gustokoan, ordu guztiak entrenatzen dituzula eta ariketa ezberdinak burutzen dituzula besteak bezalaxe. Baina, zergatik batzuk emaitza hobeak lortzen dituzte besteak baino? Faktore asko daude, baina batez ere, entrenatzen ari zaren bitartean zure barruan ze pasatzen den hori da garrantzitsua. Batzuk atzo gauean ikusitako pelikulan arreta duten bitartean, beste batzuk arnasketan, teknikan, energian, irabaziko duten dominan. Hor zer gertatzen da, batzuk distraituta daude eta beste batzuk guztiz zentratuta. Eragina du ere, bizitzan zer egiten dugun aurretik eta ondoren, elikadura egokia, atsedena, ze lagun motak ditugun, eta bar. Noski, txikitatik, nork eukiko ditu emaitza hobeagoak? Ohitura osasuntxoen garatzen dituenak, esan duguna, arreta, lagun motak, atsedena, hori guztia. Gako importantea zein da orduan? Mentalitatea. Emaitza honak nahi badituzu demagun atletismoko txapelketa irabazi nahi duzula, horra zuzenduta egin beharko dituzu ekintza guztiak. Ohitura kontuak dira, naiz eta gazteak izan. Nork eukiko ditu aukera gehiago txapelketa irabazteko? Berandu arte telebista ikusten ari denak edo 9:00 ohean dagoenak, hurrengo gunean goizeko 6:00 altxa behar bada entrenatzea. Berdin du talentu gehiago izatea. Luzaroan zeinek eukiko ditu aukera gehiago, esan bezala ohitura osasuntsu hauek txertatzen dituenak. Beraz, aukerak areagotu behar ditugu, txapelketa bat irabazteko. Azkenean, egiten duzun eta egiten ez dezun guztiaren batuketak izango dira aukera hori, ezta? Nork irabaziko du gehien inplikatzen dena, esfortzu ederra egiten duenak, egin behar duena egiten duena, noski kasu hontan oso gustoko eduki behar duzu kirol hau edo zaletasun hau, baina edozein eremutan aplikatu dezakegu hau. Arreta, esfortzua, eredu honetatik ikastea. Beraz, laburbilduz ze 3 gako ditugu helburu hauek lortzeko garaian. Lehenengoa, jakinduria. Adibidearekin jarraituz, atletismoari buruz jakin beharko dugu, ezta? Bigarrena, eredu onak izan. Nortzuk eduki dituzten emaitza onak eta nork dakien asko emaitza onak lortzeko garaian. Eredu horiek jarraitu behar ditugu. Eta 3. nola ez esfortzua eta diziplina mantendu beharko duzu denbora luze batean. Bale? Bueno, ze iruditu zaizkizu gako hauek aplikatuko dituzu? Espero dut baietz. Aurrera super txikiak eta super familia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, txiki, ban, bueltak eman, ban, akabu bako, dantzan,
barre sono